Kaixo Jane, Kaixo Itziar. badakizu zer argazkiak naizen ikusten? Ez. Beste juntzian, borra hoitzexi. Nungoa zian Beste nola esatea, eskola ibiltari bazien Kordobakoak. Ez, beste taldia. Nezako nazen. Kaixo deskak. Kaixo Nerea. Itziarri bea argazki danak borra gintzaizkio. Nungoa zian. Beste bada eskola ibiltaria. Bai. Madrikua, Bai. zoa eta metroan ibili zianak. Bai. Ani bazkat argazkiak. Nahi ikusi. Bale, ba. Sartu argazkiak! I like that. Kio dorreak ikusi genituen. Ondoren Madrilgo metroan ibili ginen. Eta Puerta del Solen irten ginen. That mockingbird won't sing, Papa gonna buy you a diamond ring. And if that diamond ring is brass, Papa gonna buy you a looking glass. And if that looking glass will break, Papa gonna buy you a chocolate cake. Let's man. Kongresuen jaurigia kanpotik ikusi genuen. Handik Korreosera joan ginen. Korreos ikusitakoan Kosmokaixara joan ginen. Kosmokaixaren barruan ezurrak eta beste gauza asko ikusi genituen. Papa's gonna buy you a horse and cart. And if that horse and cart break down, Papa's gonna buy you a big toy clown. Hush, little baby, don't you cry. Mama's gonna sing you a lullaby. Goiz osoan zoologikoan ibili ginen. Animali asko ikusi genituen, eta gehien gustatu zitzaiguna delfinarioa izan zen. Loteria nazionala egiten duten lekuan bazkaldu genuen. Arratsaldean antzerki bat egin eta piztinan ibili ginen. Gauez Madrildik ibili ginen eta txurroak txokolatearekin jan genituen. Barajas aireportua bisitatu genuen.
Sukaldarien eskolan bazkaldu genuen. Arratsaldean Aranjuez bisitatu genuen, eta bertan Erregen Udako jauregia ikusi genuen. Urrengo egunean jauregi erreala ikusi genuen, baita ere Errioxakoek antzerki bat egin zuten. Gero Prado Museoa ikusi genuen, baina argazkirik ezin ziren esatera, argazkirik atera gabe geratu ginen. Arratsaldean Erretiro parkean bandaren musika entzun genuen, eta irakasleak galdu egin zirela uste izan genuen. Kristalesko palazioa ikusi ondoren joan egin ginen. Gauean aurkezpenak egin genituen, eta gero, elkarri, opariak banatu genizkion. Hurrengo egunean, La Perrizan ibilaldia egin genuen, eta harri asko ikusi genituen. Manzanareseko gazteluan ere egon ginen, eta arratsaldean Eskorialeko jauregia ikusi genuen. Gero, goxokiak erosi genituen. Gauean Madrilgo dantza berezia txotiza ikasi genuen, eta gero diskotekan dantza asko egin genuen.